Zer modu urtetik, okientordik. Ondo zabete dira. Mira, se llama paparazzi. Vamos a la jatzeko, Zatozten dira, mesedez. Zergatik gaude hemen gaude, kiosko honetan eta plaza honetan, bertan plaza honetan, jaiozalako betetikan, Manolo Urbieta, Urderapiko Krokreta, eta bestetikan, Xabi Zabalare bai. Manoloren ikasle izantakoa eta musikario. Baina Xabi, biten horrela zozu mila da. Horlan aurkeztuko ditugu bilanak, eta zikia gara. Izokina bezala korronte kontra gabiltza. Eta txikia garelako bat egiten dugu txikia direnekin. Horregatik euskaraz da bakarrik hitz egiteko hizkuntza bat. Euskara ere bada balore asko transmititzeko bitarteko bat. Eta bueno, hori da zergatik egin dugun tipikapa korrika. Eta hasi ez dugun ez hemen hitz emango dugu berari. Hankako ordezkari moduan eskerrik asko berriz ere. Guretzako da hori bat eta eskerrik asko, guretzat hau ere, zen behar da, oparia dela, eta korrikarentzat, ikuskizun hau oparia da, eta oparitzat hartuko dugu ezaurton betiko. Niretzako ere oparia izan dela, letra hauek egitea.